dela, ze lanbidea izateko, ez dakit negozio oso ona atera zaizun, ze zuri zer horri irakurritakoa da, errenta aitorperean asko jota, 24 euro irabaziko dituzula honekin, eta 24 eurorekin bat ez da beraztuko. Horrela da, baina, bueno, presiorik ez dauka, esperientzi guzti honek ez dauka presiorik. Bai, Twitterren idatzi neban zenbat jaso nuen liburu bakoitzagatik, inprematuagatik, eta uste dut, ariketa, bueno, ez dakit, gardentasunaren ariketa badala, ez da? Ez da, gero esanguratxo iruditzen zait, benetan bate pentsa dezakelako, negozio bila joan gara, baina argi dago ez, beste debalde ere eskuratu izan delako liburu askotan, ez? Eta zure jakituria hor nolait ere partekatzen ari zarelako. Bai, zalantza barik. Nik uste dut, hau, bai zientzialarien da teknologoen muinetarikoa da probatzea, esperimentatzea eta ikertzea, eta hori da gustuko duena. Bide laguna GPT-3 delako hori izan duzu, ez dakit oraindik ere gehientxunok baute dakigun adimen artifiziala berez zer dan, eta GPT-3 hori zer dan, ez? Nik lehen esan dut, tresna bat, tramankulu bat, ez da, gauza abstraktu bat da, ez? Ez dauka inun soporte fisikorik eta ez ezer. Ez, da hizkuntza iragartzeko teknologia bat, egiten duena da, bueno, eredu bat da, iturri askotatik edan duen eredua da, eta, bueno, zuke tekstua idatzi eta berak erantzun egiten du. Adibidez, hasi nintzen probak egiten Donald Atea da Donald Trumpen inguruko eztabaida bat nahi nuen, eta arek erantzun egin zidan. Eta horrelako gauzatxoak eskatu aldiz. Izan ere idazle ezagun batzuk gero esaten da beti atzean beltz bat edo badutela, ez? Benetan eleberria edo zeinek idatzi duen, gero haiek izena jarri, ez dakit hau zure beltza izan den, GPT-3 hori. Zuri beltza. Zuri beltza, ze aitortu diozu, berari, egiletzare bai. Ez dakit bien arteko elkarrizketa hori nola izaten da, ez? Burura datorkigu Siri edo dana dalakoari, ez? Guk esaten digunean, Siri, bilatu hau edo zuk ere antzeko zerbait esaten diozu. Bai, hori da, zuke esaldi bat egiten duzu, eta adibidez, olerki bat eskatu beharrean GPT-3 diseinatu ezadazu, ez dakit, dieta bat 7 egunetarako, eta ez bakarrik hori baizik, eta esaidazu zer erosi behar dudan, merkatari zentru batera banoa, esaidazu zer erosi behar dudan, ze kostu izango dudan, dena horrelako ariketak egin aldozuz. Eta batzutan asmatzen dut, aste batzutan ez. Alegia, esperimento batzutan okerrere ateratzen da, ze jakin badakigu, bertsolari txapelketaren emaitzaren gatik ere galdetu zeniola, eta erantzuna ere alakoa izan zen. Bai, erantzuna, fake izan zen, erantzuna. Ez dago internetera konektatuta, hori bai, da 2008 bateko eredu bat, orduan gaur eguneko notiziak eta ez dauzka. Orduan fakea izan zen erantzuna. Bale. Ze, beste esperimenturik ere egin duzu, esate baterako Samuel L. Jackson jarri duzu ezta, Bilboko gidari amorratu bat bezala, ez? Bus turistikoetan eta ibiltzen direnetan, edo Durango azokaren gaineko sitcom bat sortzeko ere eskatu diozu. Bai, eta nik uste dute gaur egun ez dakite gidoilariak eta horlako tresnak erabiltzen badoazen, baina hasiko dira. Hau da, nik uste dute idazle asko hasiko direla editore lanetan, probak egiten, ideiak hartzen, eta horlako teknologiak erabiliko dituzte. Eta hori berez zer da ona edo txarra? Ze makinek gizakia ordezkatuko duten momentuak, ez dakit beldur pixka bat ez dute diun eman beharko? Bai, ez dakit. Nik filosofoentzako utziko dugu galdera hori, baina uste dute ordezkatu baino, beste aukera gehiago ematen dizkizula. Erraminta bat, tresna bat izan daitekela, ez da? Bai. Ze esan dugu, batetik olerkiak egiten ibilizarela horrekin, baina ez hori bakarrik, ze hitzak zaparte, irudiak eta ere osatu dituzu, eta horri esker podcast bat sortu duzu, eta hau ere noski, nola ez, orain beti izango duzu lehenengo izatearen ohorea edo, ez? Historia liburutan, zure podcasta ere alaxe pasako da, ez da, 2.0 hain zuzen ere podcasta badelako adimen artifizialan oinarritutako lehenengo podcasta. Bai, ni podcast mundua da asko. 0 eta bat. Bai, 0 eta bat. Bai, 2.0 bada. Bai, ez. Bai, gustoko doaz podcastak eta sanuen babitu. Zergatik ez grabatuko podcast bat, erabaki nuen gidoiak eta GPT-3rekin idaztea, eta laugarren lau atal publikatu ditut, 5. grabatuta dago, edizio lan pixka bat behar du, eta atal bakoitzaren, episodio bakoitzaren irudia be adimen artifizialak sortu du. Orduan teknologia berdinak, olerkiak idatzi dizkizun teknologia berdinak egiten ditu ere irudiak eta aukeratu. Beste adimen artifizial bada, kasu honetan Stable Diffusion deitzen da, baina badaude hainbeste adimen artifizial irudiak eta sortzeko, eta hor ere badago eztabaida polita. Eta guzti horiek eskuragarri daude edo norentzat, esan nahi dut, norberak erabakitzen badu orain esan, olerkia idatzi du Beñatek, nik idatziko du saiakera bat.
Bueno, saiakera gaur egun oraindik ez, agian, hau da, GPT-3, GPT-4 edo 5 ekarriko du saiakera bat idazteko aukera, baina... Zen neurriaren arabera da, ez? GPT-4 dauzka parametro eta gehiago GPT-3 baino, ez? Orduan eta zenbakia azitzen joan? Bai, eredua hobea izango da. Oraindik ez da publikatu 3.5ean gaude, eta interneten eta, bueno, kriston salaparta sortu du GPT-3.5, hau da, chatbotak, mundu guztia dabil probatzen, mundu guztia dabil flipatzen, eta bueno, lanean ere, nire lankideak ere probatzen dabiz. Bai, aurki dituko zaitu gainera, guk ere badaukagu asmoa hemen eztabaidatxo bat edo osatzeko, ea argazkiak adibidez, inteligentzia artifizialak osatzen dituen argazkiak, benetan argazkiak ote diren, edo besterik gabe irudiak ote diren. Argazki izenak errealismotik behar ote duen, ez? Edo propio eraikitako bat argazki izan daiteken, horren gaineko iritziera izango duzune. Bai, nik egin eban azan, adibidez Twitterren inkestak egin ditut, eta ipini 4 irudi eta 3 errealak izatea eta bate adimen artifizialak sortua. Da askotan jendeak etzekien. Kostata, ez da? Eta gero ere, jakin behar da, benetan zer den inteligentzia artifiziala eta zer ez den. Instagramen eta alakoetan ere orain ikusten dugu modan jartzen ari dela, alako norberak bere erretratua egokitu, guapoago ateratzen garelakoan, esan inteligentzia artifizialak egindakoa dela, eta azken finaztek filtro bat besterik izotetan. Bai, baina, bueno, horbe badago adimen artifizial bat, eta beste modu batekoa, baina bai, badire. Horrek ere egiten du, orduan, horrek ere badu... Bai. Claro, eta artigen beriti hobetzeko erabiltzen dugu, ez? Gu gai ez garen hori edo gu itxusi ikusten badugu, esan makinari hau hobetu. Baina okerrerako edo, esan izut, arriskurik badu inteligentzia artifizialak? Bai, hor kontu zeuki behar da zerekin elikatzen dozun. Azkenean eredu hori, pentsatuko dugu burmin bat dala, da iturri askotatik edaten duela. Orduan hor bai, torkizuneko gazteak honetaz pentsatzen badabiz edo, honetara dedikatzea edo, hor etika sartuko da, eta pentsatu behar da nondik edaten den. Horrelako burmuin bat sortuko dute. Eta horrek izango ditula bere ondorioak. Bai. Argi dagoena da, orain arte lehenengo urratsak eman ditugula, ez da, bainat, esaten ari gara euskeraz esate baterako, hementxe artiadi izan dela, 0 eta 1 podcasta, baina mundu mailan ere askoz aurreratuagoa ez dago kontua. Esan dizut, oraindik geratzen zaion bidearen aldean egin duguna oso txikia, ez? Pasadan astean ikusi neban bideo lehiaketa bat, adimen artifiziala osatutako bideoen lehiaketa bat. Hau da, hori ere helduko da. Eta ez dauka zalantzarik hemen bai Euskal Herriko, ez dakit, zinemaldian urte batzu barru ikusiko ditugula horrelako bideoak. Pelikula bat akaso, artigentziak egin duena. Bai, gidoia egin duena, zuzendu egin duena, planoak aukeratu dituena, eta hori ja eginda dago. Orduan, kanpoan egin badute zergatik ez duk ere egingo. Karo, eta ikusten duzu muskulorik badaukagula hemen Euskal Herrian adibidez alakoetan hasteko, edo zuk esan dakoa dalako, edo friki batzuen kontua da oraindik ere, edo ikusten duzu badela interes bat eta badela nork landu bide guzti. Bai, nik uste dut Euskal Herrian friki asko daudela, eta sorte asko daukagula. Eta ni enaz aditu honetan aritzen ez pixka bat, baina badakite hizkuntzalaritzan eta hor badeko guzela talde oso potenteak adimen artifizialekin goi mailako lanak egiten. Izan ere esan dut lehen zu saltxero hutsa zarela, 11 saltxatan sartuta zaude, beste Euskara Satorra ere martxan jarri zenuen, ez da, YouTubeen eta kanal bat badalako bertan euskara ikasteko eta ere, orain utzi xamarra, orain inteligentziarekin nahikoa daukazula, ez da... Bai, bi alaba eta inteligentzia eta denetara ez daukat. Da, orduan bai, 2000... Baina horrekin ere etzinan aberaztu. Eta uste dut hori ere balora jarri behar dela horregatik ez da, azken finean, ze, karo, hainbeste denbora, hainbeste lana eskaintzen diozu, lehenik esan du nik hasieran gu zerbitzu publikoa dela, baina zure ere iaia alako zerbait dalako. Bai, ura musu truk izan zen. 2016an sortu neban, 140 bideo igo nituen kanalera, Euskara ikasteko, eta, bueno, kanal xumea zen, eta, bueno, bere ibilbide egin du, 6 urte eman ditu, bai. Eta guzti horren ordaina zein da? Galdera hona da, Horregatik. Nik oso ondo pasatu dut. Batez be, nik oso ondo pasatu dut. Eta uste dut, bizitzan gauza asko jaso dugu zela, eta militatzeko era desberdina daudela. Batzuk kalean egongo dira militatzen era batera, beste batzuk enpresan, eta nik uste dut militantzia aukeroa dela.
Horregatik uste dut, benetan txalotzekoa dela, hain zuzen ere, militantzia horrek eramaten zaituelako, batzuetan erresa delako txaloa egitea, ez? Eta militantzia mota bat bada, gustokoa dugun hori, edo aldarrikatzen dugun horren aurrean txaloa egitea, ez? Baina behar du beti, aintzindari bat, edo bide urratzaile bat ere esango duna, bueno, txaloa egiteaz gain, egin dezagun lana, ez? Hemen, aipatu dugun zerrenda guzti horren atzean, lana eta orduak ere badaude. Bai, nik uste dute, alternatiba desberdina daude, adibidez, esaten nuen, igual, Twitterrera joan altzara, eta bertan kexatu, eta barruan daukasun hori, eta hori batzutan egiten dute. Eta hori ere behar da. Ondo dau. Baina beste aldea behemon behar da. Eta protesta baina proposamenape egin behar dire. Eta jolastu, ze Irulegiko eskuarekin ere jolastu duzu. Zorionekoak gu, ez? Hain zuzen ere elbide hori sortu duzu, eta Irulegiko eskua mugimenduan jarri duzu? Bai, mugimenduan. Beste frikada bat ikusten dozu. Ez dakit, bueno, agertu zanean irudietan, ez dakit, kriston aurkikuntza bat, helduleku bat gehiago euskaldunontzako, baina beti be aurrera begiratzeko, ez atzera begiratu gure arranguran da horrekin be jolasten ibili nintzen bai. Claro, eta hor jarri duzu dantzan, ez? Nolaiteko emozioak eta adieraziz, hori ere egin du zure lagun horrek, GPT-3 horrek, edo hori zuk zer horrek egin duzu? GPT-3 ez, baina antzeko adimen artifizial bat egin du, bai. Zega, baina arriskoa bak izu zer daukazun, bainat. Baina edo zer egiten duzula ere, denek esan dute, klaro, zea, beste adimen artifizial horrekin errexe ingo ez du, ba? Bai, nik pentsatu doia, idazle bezala ez daukadala etorkizunik. Ez, orain arte ez dute libururik idatzi, asmoa banu egun ematen egiteko, baina esan dute fake, hori ere fake. Eta badukazu buruan oraintxe ronkaren bat esan ez behi da, ja idatzi dut olerki liburua, egin dut podcasta, egin dut hau eta bestea. Urrungoa bideoa aipatu duzun hori, pelikula hori egitea edo? Ikusiko dugu. Agian harina ikusten dute ez dakit, zuhaitz bat landatzen edo, bai, ez dakit, ikusiko dugu. Zu bintzat sinistuta zaude teknologiak bizitza erraztu dieza egukela, ezta? Bai, alanda guzti be, nik teknoko irakaslea izan arren eta ingenieria eta guzti hau errazteko izan behar da, baina ez dakit, Euskaren munduan be helduleku batzuk hartu behar dira, eta hau aprobetxagarria dela uste dut. Bai, zezuri irakurria da adibidez, azpi tituluena, ezta? Ze YouTubeen esate baterako zu jartzen dituzunak, ikusi dut 8 hizkuntzatan azpi titulatzen dituzula. Bai, eta hori, behitu, hemen esango dut, ETV baten esango dut, ETV-ren ez dakit, etorkizuna edo, ez dakit hortik joan beharko litzateken. Hau da, azpititulatzea gaur teknologia aldetik oso erraza da. Ni neuk egiten badut etxean 8 hizkuntzetara, gero egon beharko litzateken norbait hori zuzentzen, baina automatikoki egiten badan, uste buelta bat eman barzaiola bai ETV-biri, zertarako jaio zen EITB, eta bueno, hor dago teknologia. Gogoetarako datua hortxe dagoela, ezta? Eta zuk aipatu bezala, beti behar du bakarren bat gainetik zuzentzen egongo dena. Zelen esan dudan bezala, makinek ordezkatzen gaituztenean, orduan gaizkibiliko gara, baina egia da, orduan ere bakarren batek gain begiratu beharko duela. Orduan hor gizakiaren papera beti egongo dela, bintzat, hori zuzendu edo helburu okerrekin erabiliko ez dela bermatzeko. Hori da, azken batean, agian etorkizunean 8 ordu lanean egon beharrean, agian laurekin nahikoa da, eta produktibitatea handiagoa izan daiteke, eta horretarako daude makinak. Baina bakizu ze arrisku daukan horrek, 4 ordu bakarrik egiten badugu lan, bainat, gero ordu libre gehiago geratuko zaizkizu, eta orduan 11 saltxatan sartzen bazara egun, gero 22an sartu beharko duzu, eguna betetzeko, ze geldirik egoten ez dakizuzuk. Ez. Bira, sorioneku gu, geldirik egoten ez zarelako, eta horri esker esan dugu bezala, liburua, lehenengo liburua badugulako, artiadi, esango dugu, nun eskuratu daiteken, 24ko hori, bainat, bintzat, egunera iristen denola badakizu, borobiltze aldera, ezta? Debalde jasotzeko promozioa ere izan zenuen, baina hura ere bukatu da, ez? Eta etorkizunan egongo da, Debalde, esan nahi dut. Eta bat ematek espadu nahi ordaindu, pasatuko diot. Eta egin dut, pasatu dute artxibo bat, ez dago inongo arazori. Ordan, Amazonen argitaratu negoan hori, bueno, enitzen egon, beste enpresekin da hitz egiten, esan nuen, zergatik ez Amazonen aurkeztu eta da publikatu, eta hortxe Amazonen aurkituko. Bantxe, eskuratuko dute, eta tira, ordaintzen baldin badute, lortuko dugula denon artean bainatek 100 hortara bintzat iristea. Estimatuta dago bainat, eta segi horrela, segi begiak zorrotz dituzula, oker daudenak zuzentzen, eta batez ere hor dauzkagun utxunebiek betetzen, eta batez ere militantzia horrelako era txalogarrian betetzen. Eskerrik asko baina. Zuheri ba.